Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, angeluak ikusiko ditugu. Angeluak, normalean alfa izkiarekin adierazita, bai positiboak edo negatiboak esan daitezke. Normalean zuzena, zirkulo bat izango bagenu, hemen, zeroa izango genuke, zero angelua. Eta, zentsu eskerretara baldin badoie, positiboa izango eltsateke. Adibidez, hau, alfa, positiboa da. Baino, beste kaldera joango balitz, adibidez, holan, hemen alfa, negatiboa izango litzateke. Oin, angelu desberdinen motak ikusiko ditugu. Zuzena. Aurreko bidean azalduta bezala, bi zuzen ditugu, eta beraien arteko angelua 90 gradukoa da. Ikur honek esan nahi duena. Oin, zorrotxa. Beraien, markatu. Lehendabizi, alfa. Alfa berdin 90 gradu. Zorrotxa, honek zer esan nahi du. Osatzen duen angelua 90 gradu baino txikiago dela. Hemen izango bagenuke angelu zuzena, ikusak egunez, txikiago dela. Beraz, alfa txikiago 90 gradu. Gogoratu ikurra esan nahi duena. Hemen kokodriloa eta hemen sagutxoa. Beraz, kokodriloa sagutxoa baino handiago. Beraz, alfa beti 90 gradu baino txikiago izango da. Alde honetara. Kamutxa. Honek zer nahi du. Izango bagenu zuzen bat eta hemen zuzena. Hau baino handiago da. Beraz, hau izango etxateke angelua. Alfa angelua. Kasu honetan alfa 90 gradu baino handiago da. Adibidez, hemen ez dut esan, baina adibidez hemen alfa esan genezake dela 30 gradu. Adibidez, Eta hemen alfa, esan genezakegu dela 120. 120 gradu. Hemen, angelu lagua. Honek zer esan nahi du. Hau, izango bagenu, angelua hau izango itxatekela. Lagua, zuzen bat, hemen izango genuke angelu zuzena, 90 gradu izan dakoa, eta hemen alfa ikusezakegu dela 180 gradu. Hemen 90 gradu izango genuke, eta hemen 180. Oin angelu osoa. Honek esan nahi du. Zuzen bat izango bagenu, angelua oso izango etxatekela, buelta oso emango luke. Beraz, alfa berdin 360 gradu. Buelta oso ematen duelako. Oin, angelu nuloa. Honek esan nahi du. Ez dugula angelurik. Hau da, hemen hasi eta hemen bukatzen dela, baina ez du buelta oso emoten, baizik eta ez dugu angelurik osatzen. Beraz, angelua alfa berdin 0 angulo. Hau dan ezabatuko dut eta hauek biak azalduko dizuet eta oin beste gehiago. Hauek gutxi gara bera bestiekin batera doi. Orain bigarren zatiakin jarraituko dugu. Ahurra. Honek esan nahi du. Angelua demagun. Markatu. Hola izango etxatekela. Eta hemen 90 gradu izango genuke. Hau da, alfa. Angelua hau da izango etxateke. Eta angelua, alfa. 360 gradu baino txikiago izango etxateke. Buelta oso baino txikiago, baina 180 baino handiago. Beti, hirugarren eta laugarren kuadrantean egonda.
ganbila. Honek esan nahi du. Holan, adibidez, demagun, holan izango litzatekela. Berangelua alfa, 180, baina txikiago izango litzatekela, eta 0, baina handi hau, lehen kuadrantean eta bigarren kuadrantean. Osagarria, honek zer esan nahi du. Angeluen batuketa beti 80 gradu izango dela. Adibidez, 80 gradu, hemen beste zuzen bat. Hauek vektoreak izango litzateke. Adibidez, A vektorea, B vektorea eta C vektorea. Eta hauen angeluak alfa eta beta dira. Bateragarriak. Angeluen batuketa 180 gradu dela. Hori. Hemen 0 izan da, hemen 0. Vektoreak direlako. Hemen A, adibidez. Hemen B, eta hemen C. Angeluak. Hemen alfa eta beta. Angeluak 180 gradu osatzen dute. Eta azkenik, konjokatua. Adibidez, vektore bat bestearen gainean. A eta B vektorea. Beraiek osatzen duten angelua 360 gradukoa da. Hemen, ez dakit. Ez bakatu, hau gaizki marraztu dut, hau nulua izango txateke. Hemen dikona alfa, eta hemen dikona beta, barkatu, angelun nulua marraztu dut. Gauza bat aztu zaite hasieran azaltzea, hemen aipatu dudana, eta hasieran ez. Adibidez, hemen zirkulo bat baldin badugu, angeluekin banatuta hemen 0 izango genuke, hemen 80 gradu, hemen 100, barkatu, igual ez dela ikusten, 160 gradu, barkatu, eta hemen 270 gradu. Eta hemen, berdin, 360 gradu. Buelta osoan eman da. Hau lehen garratua, kuadrantea barkatu izango izateke, hau bigarren kuadrantea, hau hirugarren kuadrantea, eta hau laugarren kuadrantea. Beraz, hau izan da dana, mi esker bideoa ikustegatik, eta gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.